Duela 4.000 urtetik orain gutxira arte, San Adrian edo Lizarrateko pasabidea, pasabide natural estrategikoa izan da. 20. mendean, beste bide erosoago batzuk egin zirenean, Gatzagako bidea kasu, Lizarrateko pasabideak betiko esan zion agur, mende eta mendeetan zehar bere izan ziren lapur, mikelete, ostatuko kide, ibiltari, zein bizilagunei. Baina 4.000 urtek askorako ematen dutela eta historiaren joanak biziera, funtzio eta aro desberdinak markatu ditu Lizarraten. Hala, garai bakoitzean, Lizarrateko pasabidearen itxura erabat desberdina izan da. Bada, giza presentziak Lizarraten izan duen eragina eta garai bakoitzean San Adrianek izan duen itxura aztertzen dihardu Arantzadi Zientzielkarteak Gipuzkoako Foru Aldundiarekin elkarlanean. Azterketek eman dituzte emaitzak eta horiekin, hiru dimentsiotako ikusentzunezko bat kaleratu dute, lau aro desberdinetan Lizarratek izan duen itxura irudikatuz. Argi dago inguru horretan gizakiaren presentzia handia izan dela milurteko askotan. Giza okupazio handia izan dela denbora luzeetan. Hau da, historiaz betetako paisai natural bat dugu, Aizkorri Arazko parke naturalean. Oraindik asko dago Lizarraten aurkitzeke, aztarna asko azaleratzeke horregatik, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Arantzadik jarraituko dute Lizarrateko pasabidean lanean. Gipuzkoa lurralde txikia da, baino lurralde honetan daukagu espazioa oso okupatua, naiz eta gaur egun badauden zenbait eremu, gizakia bailera eta jetxi ondorenen, mendiak eta bar, ba, gizaki gutxikin. Baina bere aztarnak ugariak dira, eta guk aztarna hoiek ikertu, aztertu, mantendu eta gizarteratzeko helburua eta eskumena daukagu, beraz, obligazioa ere bai. Hemen azaltzen dian elementu ezberdinak, posible dezuen ikustean elementu ezberdinak, eunoko txikila da. Badakigu gauzasko, oraindikan gelditzen dian izkutuan, badakigu hor elementu gehiago daude, baina hori, bueno, urrengo urtetan pentsatzen dugu, bueno, aurrera jarraituko dugu eta bertan, bueno, azalduko dira eta gaur ikusten dugun elementu ezberdinak, bueno, bestera batea moldatuko dugu. Azken bi urteotan baina San Adriango tunelaren inguruan hainbat lan egin dira ikerketa historiko eta arkeologikora zuzenduta batetik eta San Adriango galtzada erromatarra konpontzera bestetik. Lan hauek sustatu dituzte, Gipuzkoako Foru Aldundiko Landa Garapenerako eta Kultura eta Euskara Departamentuak, Aizkorri Aratzeko Parke Naturalak eta Gipuzkoa eta Arabako Partzuergo Nagusiek. Lan horiek albidetu dute San Adriango pasabideak aro desberdinetan izan duen itxura ezagutzea. Eta horren ondorio da baita ere, jarraian ikusiko duzuen hiru dimentsiotan egindako DVD-a. Guazen ikustera bada, brontze aroan, erdi aroan, 16. mendean eta 19. Lizarratek izan zuen itxura. Brontze aroa da lena. Historia aurreko azken aro honetan gizakia bertan bizi izan zela badakigu. Horrelakoa zen San Adriango tunela. Thank you.
Ikusi dugu mendeetan zehar pasabide izateaz gain bizitoki ere izan dela San Adrian. 19. mendeari dagozkien irudietan ikusi dituzue eskuinean ostatua eta ari itsatsita ezkerretara Mikeleten etxea. Horiek biak 20. mendearen hasierara arte egon ziren funtzionamenduan, sute batek biak errezituen arte. Suteek eta bereziki denboraren joanak asko zigortu dute San Adrian. Balio historiko handia duelako, Donejakue bidearen parte ere bada, pasabidea alden neurrian konpondu eta azterketa gehiago ere egingo dire informazio gehiago lortzeko asmoz. 2009an esaterako galtzada erromatarra eta ura eusten duen horma konpondu zituzten, izan ere oso egoera kaskarrean zeuden. Orain berriz, galtzadaren hobekuntza lanak hasita, isurketa urak jaso eta kanalizatzea da helburua. Eraberritze edo konponketa lanez gain, Aranzadik jarraituko du azterketa arkeologikoak egiten. Oraingo erronka da, pasabidearen gainaldean dauden galerien zundaketekin amaitzea, paleolito garaian bertan okupaziorik egon zen ala ez jakiteko. Gainera, galtzadaren ondoan dagoen tumuluan, zundaketa bat ere egingo dute, tumulua baino, urkatokia izan zen susmoa baitute. Ilobi muinoa bide bazterrean dago esan bezala, eta urkatokietan urkatutako gaizkileak galtzadaren ondoan ipintzen zituzten, handik pasatzen zirenek ongi ikus zitzaten. Hipotesi hori ziurtatu nahi dute, alegia tumulua benetan urkatokia zela, ilobi muinoan egingo dituzten azterketekin.